Kaixo, banator galdera gehiago erantzutera. Hau da gaurkoa. Zenbateko eragina du abeltzaintzak berotegi efektuko gasen isurian? Gero eta gehiago entzuten dugun gauza da. Animaletatik eratorritako produktuek, esneak, haragia edo arrautzak adibidez, karbono aztarna handia dutela. Baina zer dago karbono aztarna kontzeptuaren atzean? Azken finean, elikagai horiek sortzeko ezinbestean sortzen diren berotegi efektuko gasez ari dira. Baina argi utzi dezagun lehenago, zer diren gas mota hauek? Berotegi efektuko gasak, hitzak dioen bezala, atmosferako berotegi efektua eragiten duten gasak dira. Nola? Eguzki argia oztopori gabe iristen da lurreraino. Berotu egiten du eta izpi infragorriak, hau da bero uhinak, igortzen ditu. Izpi horiek, argizpiak ez bezala, atmosfera xurgatzen ditu, neurri handi batean. Atmosferan, era natural batean doden gasak dira gehienak, baina giza jarduerak hauen kontzentrazioa handitu du. Abeltzaintza ez da karbono aztarna duen sektore bakarra, izan ere beste dozein sektore ekonomikok ere badu berea. Norbanakok ere, gure bizitza ereduaren arabera, karbono aztarna txikiagoa edo handiagoa izango dugu. Baina gu, abeltzaintzaz ari gara gaur. Animalia jatorriko produktuek 7.100 milioi tona CO2ko karbono aztarna dute, mundu osoa aintzat hartuta. Hau, isuri globalaren 14.5% da. Nekazal jatorriko elikage guztia kontuan hartuta aldiz, barazkiak barne, mundu mailako isuren 125% da. Berotegi efektuko gasen isuriaren eta abeltzaintzaren arteko erlazioa ulertzeko, Aritz Arriagarekin hitz egingo dugu. Neikerreko baliabide naturalen kontserbazio saileko ikerlaria da. Aspaldian, abeltzaintzak karbono aztarnan duen eraginari buruz asko hitz egin da, ezta? Baina ze ekarpen dauka abeltzaintzak karbono aztarna totalean? Bueno, lehenik eta behin esan, zer den karbono aztarna. Karbono aztarna da edozein produktuek ekoizteak suposatzen duen negutegu efektuko gasen batura. Abeltzaintzaren kasuan, litzateke, esne litro bat, haragi kilo bat, edo arrautza kilo bat, ekoizteak suposatzen duen negutegu efektuko gasen batura hori. Faroen arabera, 7.000 tona CO2 ekibalentetan kokatzen da galera hori, eta gutxi gora bera mundu mailako gasi xurien 14.5% da. Dena den esan, animalia ekoizpen eredu ezberdinek ez dituztela aztarna berdinak. Eta dider sistema estentsibotan gertatzen den karbonaren finkapenak mesede egiten diola karbono aztarna jaistea. Eta non eta nola sortzen dira isuri hauek abeltzaintzan? Gas isuri hauek bi puntutan banatu ditzazkegu. Alde batetik, baserrian edo ustiategian bertan gertatzen den gas galerak, animaliaren ekoizpenean, mindinkudeketan edo lurren ongarritzean gertatzen diren gasen galerak dira. Eta bestalde, baserrian edo ustiategietan erabiltzen diren produktuek dituzten ingurugiro karga horiek, gasen karga horiek kontutan hartzen dira. Beraz, FAO-ren arabera, estimatzen da, negutegu efektuko gasen batura hori, eren baten baserrian bertan gertatzen dela, eta bienak gertatzen direla erosten diren produktuetan. Batez ere, animaliaren ekoizpenean, pentsuen kasuan, zeinen soiaren ingurugiro karga handia den deforestazioa dela eta. Aipatu ditugu berotegi efektuko gas batzuk, baina zehazki zeintzuk dira? Bai, batez ere bi gas dira. Alde batetik metanoa eta bestaletik oksido nitrosoa. Bi gas hauek beraien garrantzia dute berotze ahalmen handia daukatelako. IPCC-ren azkenengo gidaren arabera, metanoaren atmosfera daukan berotze ahalmena CO2-arena baino 27 aldiz handiagoa da. Eta aldiz oksido nitrosoarena 273 aldiz handiagoa. Eta zehazki ze prozesutan sortzen dira gas isuri hauek? Abeltzaintzaren kasuan, da batez ere hausnarkarien kasuan, behietan, ardietan edo ahuntzetan, metanoa ekoizten da fermentazio edo hartzidura prozesuengatik. Animaliek askatzen dituzten pentsu edo bazkek, fermentazio prozesu dute beraien estomagoan, eta hori dela eta metanoa da energia galera suposatzen duen azken molekula. Eta badago isuri hauek murrizteko teknikarik edo modurik? Bai, alde batetik, baserri mailan edo ustiategi mailan landu ditezke estrategia ezberdinak, adibidez metanoaren inguruan, badira bazkak eta pentsuen kalitatearekin loturiko prozesuak, badira aditibo naturalak erabil daitezkenak ere bai metanogenesia gutxitzeko, edo gaur egun azterketa genetikoak ere egiten ari dira ikusteko eredagarria den metano gutxiko behien ekoizpena edo eukitza.
Gero, maila orokorrago baten, garrantzitsua litzateke adibidez pentsuetan soiaren erabilera gutxitzea, bera daukan karbono aztarna altuagatik, eta badira beste estrategia batzuk, adibidez eguzki plaken erabilera, berriztagarriak orokorren erabiltzea, zeinak negutibo efektuko gasen gutxitzea ekarriko luken, eta oro har karbono aztarnaren jetxiera. Galdera erantzun dugu, ezta? Ikusi duzuenez, gure elikadurak zeresan handia du berotegi efektuko gasen isurian. Horregatik, abeltzaintza sektorea ere isuri horiek gutxitzeko bidea lantzen ari da. Badakizu, galdera gehiago balin baituzu, idatzi iruzkinetan. Urren arte!